www.radiovoce.info. Azaroaren 27 honetan Black Friday eguna ospatzen da eta horren baitan Lab eta Ernai mobilizatuko gara entzierro monumentuaren parean gazte prekarietatea eta prekarietatea orokorrean salatzeko. Gu Black Fridaya ulertzen dugu kapitalismo, neoliberalismo eta formula guzti hauek muturrera eraman da. Horrelako formulek enpresari handien aberastasuna handitzea du helburu merkataritza txikiaren aurka eta gainera gu langile bezala erabili eta botatzeko langile bihurtzen gaitu. Modu berezian emakume gazte eta pertsona arrazializatuei. Hau guztia salatu beharra dagoela uste dugu eta horregatik kalera aterako gara 27an.